Bueno, uste dut estropada ona egin genuela, ez? Egia da, ba, nahi baino urrunago geratu ginela, bigarren txandak lortutako denborekin, baina, bueno, uste dut taldea konfiantzaz eta eroso aritu zela, denbora ona markatu genuela, baina penaz, ba, banderaren lehia kaso urrunegi geratu zitzaigulako. Estropada gehienetan bezala, ba, estropada irabaztea daukagu helburu, ez? Eta ba, txanda oso lehiatu izango denez, eta estres egoera hori ere gainditzeko erronka bezala, ba, uste dut taldeak ba, aurrera pausu bat ere eman beharko duela, eta gero, ba, kirola denez, ba, ikusi beharko da, ea, tarte hori nahikoa zaien aurkariei estres egoera horretan ba, arnasa hartzeko eta ba, baliatzeko daukaten alde duten errenta hori, baina gu ba, uste dut estropada irabazteko asmoarekin irtenko garela, motivazio hori dugula eta ba, nola ez, hurbil dugun Donostiarraren aurretik geratu, behintzat, bigarren postu hori sendotzeko. Bueno, azkenan Berme oso ba, dominatzaile izan da egoera guztietan, ez? Itxaso petralean, barean, egia da ba, itxasoa bare baldin badago 14 segundu uste dut mundu bat direla, ez? Eta horregatik ba, mugimendu pizkat eskatuko nuke ba, ondo egindako edo asmatutako guneetan ba, naturak ba, puntu estra emate o segunduren bat oparituko baligu.